Bakizue, guain Goierri eskola gaudela nolabait hausnarketa prozesu batetan, hau da, hurrengo urterako, ze gauza berri, ze proiektu, zertan indarrak jarri behar ditugun hausnartzen. Ze eskatuko zeniokete edo bila pixkat ezautzen gaituzuela, ze gauzak ikusten dituzue eskola batek, Goierri eskola, kasu honetan, egin dezakela gizartearekiko? Kasu honetan, eragile bat zeatela biztan dago, ez? Gure kasuan, aukera bat izan dalako, guk buruan genuen maketa hori gauzatzeko. Eta baita, modua baita, ez? Ez da berdina, izango nuke enpresa batea jo, eta hauei enkargu egin, eta hauek egitea. Baina ez da berdina, zuzenen enpresa batei, olako eskara batein, edo ikasleekin proiektua gauzatzea. Kasu honetan, ikasleekin proiektu bat gauzatziak aberaste gaitugu, aberasten ditu ikaslek, irakaslek, eta kasu honetan gu sortu deun sare hontako kidek baita, ez? Gogoratzen naiz adibidez, Begirisekin ingenun saio honetan, Begirisekok ze aberastuta sentitu zian, da nola eskertu ziguten behaiekin parte hartze hori, behaiek baita sentitu zutelako sentsibilizazio bat egontzara ikaslengan. Eta, ikusmen arazo dituen pertsona batek sentitzia generazio berri batei zerbait transmititu diola eta hauekiko zerbait azitxo bat utzi dula, politia da, ez? Hor guk sentipen antzekoa izan ginen, ze azken finen gauzatu zanen keldera emateko triziklo hori, eragile desberdinek parte hartu zuen, kurso desberdinek, batzuk proiektu egin zuen, bestek oigidia montatu egin zuen, bestek finantziazioa bilatu zuen, eta izan zen talde lan bat, esaten dezuna kontxo. Proiektu batek ze eragile desberdin martxan jartzen ditun, eta izan zen guretzako baita ere politxe. Guazen ordizia, elkarlan ez badugu elkarlan bat, ezin dugu aurrera eraman programa hori, ezinbestekoa da, partaidetza, partaidetza, Goierri eskolako ikasleen partaidetza.